baten erdian jaikida. Eukiko aldu honek esan nahirik norberaren bizitzan. Zarren azpian, ametxen erdian, iluntasunik ilunenarekin egingo dugu dantzan. Agian onela, egunen batean, esnatzean izango zeak, aspaldiko lagunak izango dira. Historio guztiak dituzte birakurketa, batetik gauza onak eta bestetik bakarrik tragediak. Deabruak eta erentzugeak ezin dira engaiztoak izan, modu berean printzeak zein printzesak ez dira beti guapoenak. Osoa azkartu du gaurkoan ezingo du inor berriro kikildu. Zalantzei hosti pare bat eman, ta gelditu da lamardea gusto. Barrura begiratzeko beldurrak besakatzeko indadanak batu ditu gaurkoan. Ezingo du inor